Gure hurrengo gonbidatuari agian, batzuk ez diozue aurpegia jarriko, baina ahotsa ondo ezagutuko duzue 3 hamarkada luzez, Euskadi Irratiko esataria izan da, eta orain jubilatzeko garaia iritsi zaio. Biba, Jose Juan Ugalde. Kaixo! Aupa, Jose Juan! Arratsaldean, zer moduz? Ondo? Jose Juan! Oso ondo. Arratsaldean, bueno, mesarka bat eman lankide, zen dut. Ondo, Jose Juan? Eseri lasai. Maixua, Jose Juan. Zenbat asteburu pasa ditugun elkarrekin, Bai, gizona. Bueno, gora berak, gora, bera, hau, bestea. Bueno, emai guzti inbidia pixka, Jose Juan. Zer moduz erretiroan? Zer moduz zaude orain? Bueno, gaur 2 hilabete etorri nintzen Euskadi Irratira azkenekoz lanera, eta benetan oporralditxo batian bezala nago. 2 hilabete hauetan gauza asko inditut, baina ez dakit, aurre jubilatutan nagoen, oraindik edo ez diot trazarik hartzen, zukurik ez diot atera oraindik, baina hori bai, goizetan bai, goizetan jeki beharrik ez, eta buruti pasatzen danean ideia hori, gaur ez duk lanera joan behar, hori ederra da. Hori ederra da. Irratian ohikoa izaten da, goiz jeiki beharra, ezta? Esan duzun bezala. Bai, neska. Iratzargailuaren zarata hori, faltan ez duzu botako, ezta? Ez, eta gainera ameskaistu bat izan da, eta hala da irratian erlojua. Iratzargailua, pentsa, 32 urte eta erdi irratian, eta erdiak esango nuke goizaldean sartu izan naiz, lanera. Eta orduan beti 2 iratzargailu jarrita, eskumuturrekoa eta beste iratzargailu bat, 3 ere bai zenbaitetan, bai eta hala ere noizean behin lo hartu izan dugu baita ere eta berandu etorri. Eta gero, orduz orduko notzezitan, edo beti erlojuari begira. Beti dago presente. Kontra, bai. Egia da. Eta gaine irratian erlojua handiak daude nun nahi, eta ikaragarria persekutorio. Bai. Erlojua. Orduz orduko boletin horiek dira trena bezala, ez da, trenak pasa behar du, eta dena gelditu behar da, eta bidea utzi behar zaio. Aizu, Jose Juan, zer da irratitik gehien faltan botatzen duzuna, edo nahi baduzu gehien gustatzen zitzaizuna? Bueno, zertan nahitu naizen guztuen izan da elkarrizketak. Elkarrizketak, jende askori egin dizkiot elkarrizketak, goizeko zera tarte horretan, programak, goizeko programa 4 urtez zuzendu nuen astelehenetik ostiralera, eta hor elkarrizketak izaten ditun, astean pare bat edo horrela, eta gero, eta bestea solasaldiak. Ni 2 plaza bitan oso gustura sentitu naiz. Bueno, zuk Euskadi Irratian egin duzu zure ibilbidea, baina hasi, Radio Miramarren hasi zinen. Pentsa. Nola izan zen hasteko aukera hori, nola izan zen? Bai, jende askok Maialen ez du jakingo, Radio Miramar zertzen Donostian zeukan emisora, Manolo Fraile gidatzen zuen, batez ere realari zuzendutako emisora zen, eta, Irungo Koldo Sorzabali buruz, haren eskutik, iritsi nitzani Miramar irratira. Eta Koldoren gana lagun batek bideratu nindun, arke ni orduan aekako irakasle nintzen, eta lagun honek esan zidan, irratien ikusten zaitut. Eta nien naiz ez irrati jarraitzaile, ez kontsumitzaile, ez zale, ez nien etorren kultura horretatik, gure etxean Dekara Almar eta Elena Francis garai hartan entzuten zian, baina arratsalean eta gauean, baina nien ez irrati zalea izan. Eta hala, Koldoren eskutik, Miramar irratira joan nintzen, iritsi nintzen, 2 orduko programa bat egiteko aukera eman zian Manolo Frailek igandetan, larun bat edo igandetan, igandetan zela. Eta Euskal Giroan izeneko izena jarri genion, programari, Euskal Giroan. Elkarrizketak, Euskal musika, barra, eta, asmatzen ditun kontuak. Ni Euskal munduan oso sartutan nebilen, murgilduta erabat, aekako irakaslean nintzen, aekako militantean nintzen, euskeraren militantea,
Eta orduan, nola baitere hori antenara eramaten saiatu nintzen. Uste dut, 3 bat urte izan ziala, eta, baditut sorpresak, orain dela pare bat aste edo, Manu Etxezortu lankide estimatuak, hala esan zidan. Gainain justu irratia, otsailaren 23an, alde egiteko egunean eta despeidako momentuan, esan zidan, zure entzule izan nintzen ni. Bai, Manu Etxezortu, izan zen irratitik alde egiteko egunean opari zoragarri bat. Hortza bete argazkian, begira, Josejuan hor pantalla horretan. Eta Manu Etxezortu izan ere aipatu duzu, zuk ere baita ere oso gertu izan omen zenuen. Zu Euskadi Irratian hasi zinenean, ezta? Manu Etxezortu hor omen zegoen, ezta? Bai, irratian sartu nintzenean, lehenengo, esan dezagun lehenengo maisu gidari edo itzain izan nuen Jon Aizpurua, Ataundarra. Bai. Gero Jaime Otamendi, Jaime Otamendikin goiz asko partekatu izan ditut, asko, bere laguntzaile ere izan ditzen hainbat urtetan, eta gero Manu Etxezortu, etorri zen goizean behin, programa zela uste dut, eta orduan Manu Etxezorturen laguntzaile izan nintzen. Eta Manu Etxezortuk udaran oporrak hartzen zituenean, orduan joaten ginen, astebete lehenago, erreleguan nik hartzen bainion, eta udan nik gidatzen nuen, bere ordezko lana nik egiten nuen alegia, eta orduan joaten ginen Frantxillara, Frantxillako taberna jatetxera, eta Frantxillako juntadizua esaten genion, eta hor ematen zizkian behak aholkuak, eta ezurdurak ondo azaldu, eta beste, eta bai, Manu izan da, irratiak izan duen altxor haundienetako bat. Geroztik ibilbide luzea egin duzu irratian, etartean zuk esan duzu elkarrizketa asko egin dituzula. Bada baten bat bereziki ilusioa egin dizuna? Begira, esango dizut. Asko aukera nitzake, baina Xabier Arzailusi egin nion bere bulegoan, Bilbon. Eta, klaro, gizona adinean sartuta zegoen, gauza asko zituen esateko, gero, korapilatu egiten zen, galdu egiten zen bere diskurtsoan, eta orduan, klaro, zezen hori berriz ere plazara ekarri bertzen nuen, eta elkarrizketa oso luzia atera zen, eta gero lanak izan dituen postproduzioa egiten, eta hori. Begira, hortxe. Gero, en fin, politikoak ere alderdi guztietakoak, euskalistunak jakina, gero, Munilla Gotzaina, tira, begira hor, asko eta asko. Bai. Pertsonaje handiak elkarrezketatu dituzu, bai esan da bezala, politika, kultura eta erreferente asko. Elkarrezketa hon batek ze behar du, Jose Juan? Zergatik gustatzen zaizu hainbeste elkarrezketak egitea? Elkarrezketa on bat egiteko lehendabizi edukian ondo sartu behar duzu, eta jabetu egin behar duzu nor daukazun aurrian. Guk esate baterako, esatari bati igarri egiten zaio, arlo bat menderatzen ez duenean. Igarri egiten zaio, esate baterako ekonomian. Nik goi ekonomiako gai asko edo albiste asko eman ditut, eta tuti jakin gabe. Gaur, oraindik ere ez dut oso ondo ulertzen burtsaren sistematika. Hori gertatuko da? Hori da. Eta igarri egiten zaio esatariari. Orduan, elkarrizketa on bat egiteko lehendabizi. Ondo ezagutu behar duzu zelaia, eta ondo ikusi zer galdetu nahi diozun. Eta gero jakina asko jokatu behar da elkarrizketatuarekin. Batzuk erantzun motzekoak dira, beste batzuk oso erantzun luzekoak gea, ez da, nunpait. Eta, nik uste dut frente horiek ondo landuta jarri behar duzula mikrofonoen aurrean konbidatu batekin. Albiste garrantzitsuak ematea ere tokatu zaizu? Oso garrantzitsuak, oso. Pentsa, gu 80ko hamarkadan azitako eta ezitako esatariak gara, eta orduan hor denetatik gertatu zen, badakizu ez, konbulsioa izan duen Euskal Herriak, esan beharrik ez dago zergatik, baina gu indarkeria garaian aitutako esatari, bitartekariak izan gara, eta egoera oso gogorrak bizi izan ditugu,
bateko eta besteko indarkeria, bueno, en fin, ez eta soilik, gero talde paramilitar guztiak, gerra zikina, bueno, en fin, iparraldean ere, zertzen ura, eta kontestu horretan ez. Nik uste hortik datozela ni markatu nauten albisteak. Esate baterako, Lizarra Garazi. Hori ederra izan zen, nik hor badaukat nolabaiteko utxune txiki baze, oraindik enuen ogibidea behar bezala gozatzen. Oraindik gauzak idaztea, ulertaraztea, lantzea, kosta egite zitzaidan denborakin ikasten da. Hasieran albiste bat egiteko 20 minutu behar dituzu, eta bukaeran edo ja ogibidea menderatzen duzunean 5 minutuan egiten duzu, 20 minutuko hori ez da. Bueno, Lizarra Garazi izan zen netzat momentu historiko handienetako bat, eta gero, indarkeriarekin lotutako gorabera guzti horiek, zein atentaturen berri ematea, impactantea da. Lehenengo, esatariarentzat. Eta gero, esate batako, bahiketak. Pertsona bat 200 egun, 250 egun, zulo batian, egunero, haren berri eman behar zenuen, eta hau eta beste, edo, ez da gite, olako albisteak, ez? Bueno, orduan, hortik eratorritako albiste zoragarriena izan da etaren armagabetze prozesu guztia. Etaren desegitea bera, hor nazioarteko bitartekaritzak jokatu zuen papera, eta iparraldeko bake artisauen lan historikoa. Orduan nik uste dute horiek izan diala, gero izan dira kontu puntualak eta, ez dakit, kontu historikoak. Orain esate baterako Gazako sarraskia. Gazako sarraskia. Ukrainakin pixkatore korapilatuta ibili ginen, eta, orain ja uste dut fokua ekialde hurbilean dagoela, eta Gazakoarekin asko sufritu dugu, baita profesionalok ere. Eta orduan, ez dakit, izan dira arlo asko edo, gai asko edo, albiste asko, baina haundienak uste dute olatu haundienak horiek dira. Bai, eta zoritxarraz beti dago gerrarekin zerrikusia dukan, albisteren bat kontatzeko. Aizu, Jose Juan, zuri zer eman dizu irratiak? Begira, niri irratiak eman dit dena, profesionalki, ogibide bat, ogibideak soldata dakar, beraz, bizimodu bat egin ahal izatea. Zer eman dit irratiak asko ikasteko aukera, pertsona toleranteagoa izaten erakutsi dit, ni solasaldiko ardi beltzenarekin simpatizatzen nuen. Eta ni joaten nintzen gero nire herrian, ni Lezokoan ez, orain Hondarribian bizi naiz, baina, eta Lezora joaten nintzen, eta lagunen batek esaten zen, baina nola aguantatzen duzu hori? Eta jontxo gehien gustatzen zaidan, abera da. Eta igual, enenguen ezertan ados. Orduan, pertsona toleranteagoa izaten erakutsi dit. Eta gero oso momentu onak, oso momentu txarrak, ordutegi aldetik, kontratazioaren aldetik, beti duda batean, ea kontratua berrituko zidaten, fijo, esan dezagun langile finko, nire azkeneko urtean bihurtu nau eta ez oposizio batek, ez EITB-ek, nunpait nik oposizioak aprobatutan euskan, baina AENA sententziak. AENA sententziaren bidez, 28 EITB-ko, 28 lagun egin gintuzten finko, ez da. Bueno, hori da nahi eman diana, momentu gozo asko, momentu zail asko, baina, laburpen modura edo esan dezaket titularra, Xavier eta Maialen, ederra izan da. Titularra, Titularra, ederra izan da. Hori bai dela kazetariaren lana.